Bueno, beste gai bat ikutzeagatik. Hemen biltzea lortu dugun islari guztietatik ez dakite fijatu zareten, baina bi bakarrik daude emakumeak eta justu mai honetan. Ikasleak eta gazteak, hori kasualitatea? Ez da kasualitatea. Da, arazo bat da industrian gure guztiz. Industrian gauden emakume guztien ustez arazo bat da. Ze, enpresa guztietan ikusten da eta onelako eventuetan ikusten da ez dagoela ia emakumerik. Da, betidanik izan da mundu bat egondana oso itxita. Kanpoko jendeari sartzeko. Ta, beti izan da, ba, mutilen mundua, bideojokoak mutilentzako dira, eta gazteentzako dira gainera, eta orain ustez badago hori ate hori agen irekin da, eta horregatik sartu gara ba, gu bezalako jendea, baina orain goz bada arazo bat, eta ikusi alda. Bai, emakume gitsi dauz, da bakarrik hitz egiten deurie, gero publiko aurrian jartzeakoan, bakarrik hitz egiten deuriala emakumeen egoera iruz. Ez dago emakumerik agertzen dana da txarla tekniko bat ematen debanik. Ez dago emakumerik bidere bideo jokoa presentatzen debanik. Ez dago emakumerik motor berri bat presentatzen debanik. Azkenengo fanan ziruzean, adibidez, gutxienez ikusi neban emakume bat finantzi buruzko txarla bat emoten. Eta uste dut Nintendokoa zala, Rayman Rabbitzekoa da Mario arteko naste hori presentatzen egon zala, da hori izen zan emakume postu, gainera postu altu eta altu batean zegona, da hori izen zan emakume bakarra ikusi nebana. Da hori, ba hori, bi aldaketein behar direza azkenien, emakumeek errepresentazio eki behar deurie kanpo aldera, baina mesedez, ba post, gauza teknikoa hauak, eta ez dut gura esan emakumeen egoera ez dara salatu behar, baina horrez gain, da badakigu emakumeen egoera txarra dala mundu honetan, baina erakutsi behar dala emakumeok bebai beste gozi buruz bebai itxegin aldogula. Da hori emakume ziz zurien mundua zaila dala, ez dogure itxegin emakume beltzak edo asiatarrak edo trans, emakume trans edo horrelako talde txikiagoa kondino, da, ja hori guzti desagertuak dauzela mundu hontan. Gizonek egindako jokuak izan dira, ez da, orduan, hori konsum, azken helburua edo bukaerakoa, segurazki eta askotan, gizonezkoen ganpentsatua izan dela. Horrek guztiak eragin zuzena izan duela emakumeak hor sartzeko eta hori, eta igual, hori aldatzeko emakumeek beraiek zuek programatu, diseinatu, pentsatu, eta bestelako motore batzuk, bestelako filosofia batekin egin beharko zenituztekela, honestu egiten. Igual, bota, bota. Azkenen egia da, bueno, gaur egun ba, ez dakit zenbat aldaudan egoerie, baina ba, joku, ba, bueno, oindala urte batzutako jokuek batez ere, ba, izen diela, gizonezko egindako jokuek gizonezkoek jolasteko. Eta horrek ba, baitare ba, ba, azkenien ba, eragindu ba, ba, gizonak bakarrik egotieza industriontan. Ez da hon incentiboik ez dare, ba, igual hortan bueno, sartzeko orduan. Ba, hortik egin ba, representazio eta bestelako arazo asko etorri dira. Baina, bueno, azkenean nire ustez badabila altatzen egoera, ze azkenean sartzen duzunean motazkotako jendea talde baten, talde horrek egiten duen produktua beharrez aldatu dengo da. Ze sartzen baduzu, adibidez, guionista bat emakumea dana, segurazki berak ez du idatziko historio bat gizonentzako, idatziko du bere esperientziatik eta bere ikuspuntutik orduan. Ja, berez, sartzen dianean emakumeak industria aldatu egiten da. Arazoa da oraingoz, bueno, eta beti izango da hola ustez, industria dela dirua, eta azkenean dirua doa, ba, doan lekura. Eta jendeak, publiko erosten baditu gizonezkoentzako diren jokuak, ba, enpresek gizonezkoentzako jokuak egingo dituzte. Ze, beraiek nahi dute saltzea.
Orduan, egia da industria aldatu behar dela, baina baita aldatu behar dela jendearen ikuspuntua. Eta jendearen ikuspuntua aldatzen duzunean, orduan aldatuko da baita industria. Azkenean da, ziklo bat.